emakumeetan gorputz masa indizea 30-35 artean zuten emakumeek 23 azpitik zutena baino 20 aldiz arrisku gehiago zuten diabetesa garatzeko. Ariketa fisikoaren falta ere arrisku faktore garbia da eta dakizuen bezala karga genetikoa ere aurretik duten historia familiarrean diabetesa izan ezkero arrisku faktore suertatzen da. Prebentzioaren inguruan beraz, hori balin badira arrisku faktoreak, ze prebentzio egin genezake. Lehen esan dizuedan bezala, tabla bere erabiliz, prebentzio primarioan helburu nagusi izango lirateke, obesitatea balin bada kausa nagusietako bat, logikoa da ez, dieta aldaketa eta ariketa fisikoa. Detekzio goiztiarra, batez ere, hipertentsioa edo kolesterol altua dutenen artean, eta tertzioria behin gaixotasuna aurrean dugunean, honen ondorenak ekiditeko, gluzemearen kontrola, hanken zainketa, oftalmologaren ganako bisitak, eta guzti honetarako osasun hezkuntza guztiz beharrezkoa da, ez bakarrik diabetesaren garapena ekiditeko, baizik eta behin gaixotasuna garatu dugunean, honen konplikazioak edo ekiditeko baita ere, ez? Eta pertsona horrek ahalik eta bizi normalena eraman dezan bere eguneroko bizian. Orduan, esaten ari gara, diabetesaren kasu konkretua komentatu dizuet, baina gaixotasun kronikoak orokorren aztertu beharko bagenitu, arrisku faktoreak esan ditugu zeintzu diren, ez? Goian agarri diren 5 horiek izango lirateke, orduan, gomendio batzuk eman beharko genitu zeintzuk izango lirateke, ez? Hauen erantzule guztiz, zenean erlazionaturik. Lehenengo, elikadura, ez? Dieta orekatu bat, inongo astakerik egin gabe ez, eta gogoan izanez, oreka bat egon behar dela, kontsumitzen duguna eta erretzen edo gastatzen dugunaren artean, ez? Bada, esaldi bat esaten duena, bizitzeko jaten dugula eta ez alderantziz, ez? Orduan, oreka energetiko bat egon behar da. Zer gehiago, ariketa fisikoa egin, erretzeare utzi erretzen badugu, alkohol kontsumoa gutxitu, eta bakoitzak alduen teknikarekin pixka relajatzen saiatu, ez? Estresa ekidin. Guzti horiek izan daitezke prebentzio neurriak gaixotasun kronikoak ekiditeko. Orduan, argi daukagu gaixotasun kronikoak gaur egungo erronka oso garrantzitsua direla, ez? Eta hau lortzeko zer metodo edo zer egin genezake. Osasun hezkuntza honetarako klabe da, ez? Zertarako gaixotasuna prebenitzeko esan dugun bezala, baina baita ere osasunak sustatzeko. Eta zer definizioa eta pitxu beharko garen zer da osasun hezkuntza. Osasunera bideratutako aztura aldaketa voluntarioak sustatzen dituen ikasketa esperientzien multzo. Orduan, kontzeptu honek osasun hezkuntza bilakara bat jasan du, ez? 70 hamarkadetan informazioa zen nagusi. Eta horrek izan nahi du, gaixoari ematen zaion informazioa, eta informazio horrekin gaixotasunak eta osasunak zuen garrantzia zela eta espero zen pertsona horrek egin beharreko aldaketa guztiak egingo zituela, ez informazioa nahiko zela. Zer gertatu zen, guzti dakigun bezala informazioa ez dela nahikoa. Dena dakigu gutxi gora bera zer den ona, zer den txarra, eta hala ere aldaketa horiek ez dira errazak. Orduan, porrot horri nolabait erantzuna emateko, 80. hamarkadan garapen garrantzitsua izan zuten, ez? Eta hemen garatu ziren hainbat osasun ohituren aldaketarako hainbat teoria, ez? Badira asko, eta ez dugu garatuko bestela asko luzatzeko litzatekea. Osasun hezkuntza esaten ari gara informazioa baino zerbait gehiago dela. Orduan, zer gehiago, ze eduki izan beharko luke gure osasun hezkuntza. Tabla honek, Perez Jaroto eta Etxauri Ozkoidik proposatzen duten tabla honek ikuste zuten bezala hainbat faktore aurkezten ditu, ez? Nolabait laburbildu beharko bagenuke faktore pertsonalak egongo lirateke eta honen barruan 3 eremu, kognitiboa, emozionala eta abileziena. Ikuste zuten bezala ezagutzak edo informazioa hor bertan dago, baina oso eremu edo oso parte txiki bat besterik ez dira, ez? Askoz eta eduki gehiago izan behar gure osasun hezkuntza. Bai, pertsonaren sinismenak, hartu dituen esperientziak, ze abilezia dituen sozialki, esan nahi du, dieta aldaketa eskatzen baldin badiogu eta astero joten baldin bada bere kuadriarekin soziadera, ze abilezia dituen gaur izan ditzazken tentazioei aurre egiteko, eta esan ez, nik hau ezin dut. Orduan, zentzu horretan, ze abilezia
dituen pertsona horrek. Hori izango liake asko laburbilduz faktore pertsonalak. Baina beste eremu zabalago batean faktore sozialak ere badaude, ez? Eta honen barruan gertuko ingurunean familia eta pertsona gertukoenak izango genituzke, hauek eman dezaketen sostengu sozialaren inguruan eta baita ere ingurune sozial orokorrago bat, ez? Gizartean, ze kontestutan bizi den, ze zerbitzu dituen, ze baliabide eta guzti honek guzti hauek kontuan izan beharko genituzke osasun hezkuntza egiterakoan. Esaten ari gara eduki hauek garrantzitsuak direla, baina nola? Ze metodologia o ze gauza dira garrantzitsuak osasun hezkuntza egiterakoan, ez? Orduan, metodologia aktibo eta parte hartzailea, ez? Lehen esan dugun bezala, gaur egun ez da ikusten osasun profesionala esperto bezala eta nik hau esaten dizut eta zuen nik esandako egin. Baizik eta izan behar da, jarduera bat askoz eta parekotasun harreman bat garatzekoa, ez? Gaixoa aktibo izan behar da, parte hartzaile izan behar da prozesu horretan, eta nolabait osasun profesionala bere boterea edo bere jakinduria nolabait gaixoaren eskutan ere uzten saiatu behar da. Zergatik, norbanakoan eta bere ikasketa osanguratsuan oinarritu behar delako. Eta ikasketa osanguratsu horrek ze esan nahi du? Gu kontsulta batean baldin bagaude, edo gaixo baten horrean baldin bagaude, buruan izan behar dugu pertsona horrek topaketa horretara aurretikan baliteke jakintza jakin batzuk izatea, esperientzia batzuk, beldur batzuk, eta guzti horiek kontuan hartu beharko ditugu osasun hezkuntza hau aldik eta efektiboen edo osoen izan daite. Parekotasun harremana, lehen esan dudan bezala, eta elkarlanean oinarriturikoa, ez? Bien artean objektibo batzuk jarriko dituzte, eta hauen lortzeko plan edo estrategia bat bien artean garatu. Guzti honen helburua zein da, norbanakoa garatu dezala bere osasunaren gaineko ahalduntza, ez? Ingelesez ezaguna den empowerment kontzeptua. Norbanakoak bakoitza gara dezala bere osasunaren gaineko botere hori, ez? Orduan, osasun hezkuntzak lehen esan dizuet, saiatuko nintzela konbentzitzen, prebentzio mailan zer esan handia duela, asko duela eskaintzeko, baina haratago ere badoa. Prebentzioa garrantzitsua da, baina osasunaren munduko erakundeak 96. urtean esan zuen bezala, norbanakoak inguruko erronkei modu positibo batean erantzuteko dituen ahalmen eta gaitasunen garapena da. Horrez esan nahi du, gaixotasunak argi dago gure bizitzan gauza oso garrantzitsua direla, baina osasuna berez kontzeptu positibo bada. Eta gure bizitzan gaixotasuna ez den beste aldaketa asko jasango ditugu, ez? Adinarekin, gure bizi pertsonalean, profesionalean, eta horiei aurre egiteko ere atributu edo ahalmenak garatzea ezinbestekoa da. Osasun hezkuntzak hortan lagun gaitzake, ez? Adibidez ze gauzetan. Norbanakoak eta inguruneak eskaintzen dituen aukerak ezagutzen, autokonfiantza eraikitzen eta abilizio desberdinak garatzen, ez? Bizitzan aurki ditzazkegun, esan dugun bezala, ez? Erronka, zailtasun guztiei aurre egiteko. Zergatik, osasuna, esaten ari nezen bezala, gaixotasuna baino zerbait gehiago delako, ez? Gaixotasun eza baino zerbait gehiago delako. Bere baitan osasuna kontzeptu positiboa da, eta hori nolabait gogoan badezue diagrama honek azaltzen du, ez? Prebentzioan bakarrik oinarrituko bagina, geziaren ezkerralde hortan arituko ginateke oinarritzen, eta hori guztiz beharrezkoa da. Baina ez dugu ahaztu behar, osasun hezkuntza edo osasun atentzioa eman genezakela gaixo ez egon arren gure pazientei ere, ez? Osasuna garatzen eta promozionatzen saiatu behar dugula. Kolore berde horik azaltzen duen izango litzateke. Orduan, osasunera bederatutako osasun hezkuntza honek ze indikadator, ez? Otabako eskutitza 86. Urtean ospatu zen Biltzarraren erantzun bezala, esaten zuen osasun zainketek gaixotasunari eta lesio kronikoei aurre egin behar diela, hostalako laguntza eman behar duela, baina baita ere osasunak sustatzen duen horren aldeko erabakia egiteko, ez? Horren aldeko apustua egiteko, eta bizitzeko etapa ezberdinetara egokitzeko. Biltzarren irekieran esan da, ez? Gaur egun gizartearen beste erronketako bat dela gizartearen zahartzea, ez? Gero ez da jende agindun gehiago dagoela. Horretara egokitzeko ere osasun hezkuntzak balio dezake. Eta honetarako zer egin beharko litzateke, zer da garrantzitsua, txiki-txikitatik ongizatearen osagai diren atributuak landu txiki-txiki garailetik, ez? Bai familian, umeekin, eskolan.
Beraz, osasuna eta osasun ohiturak, aztura osasungarriak noren erantzukizun dira. Norbanakoarenak, argi dago neurri handi batean baietz, ez? Esan genezake guk hartzen ditugun osasun ohiturak, momenturen batean egin dugun erabakia dela, edo, bolondrizki hartutakoa direla, ez? Baina bada osasun hezkuntzak gehiegi hortan oinarritzeak duen arrisko bat, arrisko hori zein da, biktimaren erreduntzea bezala ezagutu behar den fenomenoa, eta horrez esan nahi du. Osasun hezkuntzan argi dago arrisku faktoreetan, gu ditugun ohituretan, gure erabakia eta gure erantzukizuna garbia dela, hori inork ezin dezakeguka. Baina, gaur egun, eta gero ez da argiago daude, norbanakoaren erabaki bolondreziatik gainetik dauden beste hainbat faktore badaudela, ez? Eta bizarronen irekieran eta osasun planen ere garbia saltzen ari den tendentzia bat esango nuke dela desberdintasun sozialena, ez? Eta horren inguruan, evidentzia, gero ez da gehiago dago, bazirudien lehen zela hemendik kanpo gertatzen zerbait, hemen ere gero ez da nabarmenagoa da, ez? Eta adibidez ez entzuten, Euskal Autonomia Erkidegoan, adibidez, ohitura ez gomendagarriak, esan ditugunak, ez? Alimentazio egokia, estresa guzti horiek, orokorren azaltzen da tendentzia bat, klase sozioekonomiko baxuenetakoan prebalentzia altuago dutenak, ez? Baita ere gaixotasunek, obesitatea adibidez, Espainia mailan, klase baxuenetan altuagoa da prebalentzia klase altuenetan baino. Eta baita ere gaixotasunen maneiuan, diabetesaren kasuan adibidez, ez bakarrik arrisku faktoreak izatean, ez bakarrik gaixotasuna garatzean, baizik eta behin gaixotasuna garatu dugunean, gure esku ditugun baliabide eta baliabide ekonomiko eta abarretan, pertsona, klase sozioekonomiko baxuenetako pertsonek garapen okerrago izaten dute, ez? Orduan, guztien ondoria zen izango litzateke, prebentzioa argi dagoela gaur egungo beharrei erantzuteko beharrezkoa dugula, ez? Osasun hezkuntza honetarako garrantzitsua da, asko lagundu gaitzazke, bai gaixotasunera eta osasunera bideratutako osasun hezkuntza. Gogoan izan behar dugu, ezagutza garrantzitsua direla, ez direla dena. Ezagutza bakarrik ez digute ziurtatuko, ez? Pertsona horiek beraien ohiturak aldatzeko dituztela. Zein izango litzateke helburu empowerment hori, ez? Pertsonak norbanakoa gara dezala bere osasunaren gaineko botere hori, ez? Kontrola eta erabakiak hartzeko gaitasuna. Kontuan izan behar dugu baita ere ahaztu gabe testuinguru sozioekonomikoa. Bai, aurkitu gure kontsultan, gure gaixoen aurrean aurkitu ditzazkegun errealitatea bertan dugulako, eta baita ere lehen aipatu dudan bezala azken osasun plan honetan guzti hau bistakoa delako, ez? Gaixotasun kronikoak, gizartearen zahartzea, desberdintasun sozialak, komunitatea duen garrantzia, eta hortikan praktika klinikoa ospitaletatik, garai batean ospitaletan oso zentratua baldin bat zegoen ere, gero ez eta gehiago badirutik joala osasun publikoa, osasun zentroetara bideratzen guztion erantzun emateko, ez? Bakoitza bere auzoan dituen elkarte desberdinak, eta guzti honek sortu dezaken nolabait amarauna, ez? Pertsona bati laguntzeko. Orduan, ondorio eta zintonekin osasun hezkuntzak funtsezko jarduera dela gaur egungo eta etorkizuneko gizartearen beharrei erantzuteko. Besterik gabe, eskerrik asko. Eta Mario Lópezek Bermeoko osasun zentrotik azalduko digu ze esperientzia izan duten beraiek aurren gizentasunari dagokionean, ez? Etorkizuna aurretan baldin badago edo gure ondorengo betek izango baldin badia, badirudi gizentasunaren arazoak geroz eta ondilagoa dela eta berak dugu ze esperientzia. Zure, Mario. Gainentzu momentuan, azteko nire lehenengo biderra eta baina baratzen. Zer zuet, ni gara hortiak eta urte nintzen lan egiten txakartegiaz eta hortan erabaki genuen ikerketa bat egitie. Ikusteko futsuet zen izaten da gure ekintzen ikusteko futsu bat zen izan zen gure ekintzen eraginkortasuna zeguke gure ustez oso garrantzitsua da jakitie zeintzuk izaten diesen aktibitate edo ekintza eraginkorrak izaten diesenak eta zeintzuk ez.
Bueno, obesitateari buruzko hasiko gara gutxi bat erbait. Bueno, obesitatea da hogeita bat mendeko epidemia osasunaren munduko erakundearen aburuz edo holan esaten dute, eta izan duen hazkunde handiagatik eta ikortasunean, bizikalitatean eta osasun gastuan duen eraginagatik. Etiologia zein izaten da, azkenean asko izaten da giroa, ezta? Zelan elikagai hiperkaloriko konsumoaren hazkundea edo zelan gure gizartean azkenean elikagai prestatuak eta hori telebisten ikusten dugu guztizetan, eta zelan dieta tradizionalak ordezkatuak izan dira, hori ez dago modan, esateko. Eta elikadurak askotan guk hartzen dugu sari emozionala buruz gizartean estresante asko ten dira eta azkenean askotan hartzen dugu sari emozionala moduan. Eta hirietan gauz bizitzen eta garraioak dauz eta hiriak ez du ariketa fisikoa errazten. Gurren kontsultatan obesitatea diagnostikoa egiteko dauz hainbat teknika. Oso komplexuak izaten diezenak, baina azkenean guk jakin nahi dugun izaten da, zenbat izaten da koipe kopuruan, eta hau da obesitatearen definizioa. Baina dauz hainbat tekniki, baina guk erabiltzen dugune izaten da gorputz masa indizia. Azkenean izaten da teknika oso erraza, azkarra egiteko gure kontsultatan, eta onartuta da orokorrean, eta konparketak egiteko eta guzti, onartuta dago leku guztizetan. Epidemiologia, ikusi dugu zelan 80 hamarkadatik aurren, zelan 80 hamarkada baino arinago gure inguruan agian ikerketak neurtzeko gizentasuna ez dira egoten. Hortik aurre ikusi dugu gitxi gora bera, zelan joan da egoten bai helduetan, bai ilmetan, bai ikusten dugu hor gizonezkoetan eta handratan zelan joan da azten joan da. Helduetan, Lindstrom ikerketaren aburuz, ikusten da zelan obesitatea 80 hamarkadan zelan joan da goruntz, zelan iaia bibida obesitatea, eta gainpisua goruntz joan da, baina umetan hainbat ikerketen aburuz ikusten dugu zelan goruntz joan dela, eta gure azkenengo ikerketa garrantzitsuna, nadien ikerketa izaten da, eta horrek ikusten dugu zelan inkluso eguneko 45 dakate arazo bat pisuarekin, hori asko da. 6 urtetik 10 urteraino. Horrezeatik gure kontsultatan izaten da ia arazo prevalentena. Gizentoren arriskuak, hainbat dauz. Zelan gauza guztien ondoriozko hilkortasuna areagoatzen egiten du, gaixotasun koronarioak, guk dakigu ume bat, ume aroan gizena izaten dana, probabilitatea gizena izateko heldua izaten danean da 80%. Horrezegatik hain garrantzitsua da obesitatearen edo
obesitatearen kontra burrukatzea, ze hau guztize areagotzen egiten da. Obesitateak bizi itxaropena murriztu ahal du 10 urtez. Gero, gastuaren aldean, ikusten dugu zelan gizenak izaten diezenak edo gainpisua aurkitzen dutenak zelan erabiltzen dute besteak, kontsultak erabiltzen dituzte besteak baino gehiago. Problema gehiago bakorrean dakate. Eta zenbat ikusten duzu zelan 2007an osasun gastuaren 7% izan zen eta hori izaten dira 2007 milioi euro urtero. Eta gogoratzen dugu zelan murrizpen batzuk izan ziren olakoak. Ez lortuko bagenua murriztie, igual beste gauzekin lan ahalko genuke. Obeso daudeten aurgazte populazioan osasun zerbitzuen eroia areagotu dela egiaztatu egin da eta guk ikusten dugu egin guztitzetan. Konpontzeko egin diren lanak hainbat izan dira, baina azken finean beti izan dira lan oso motzak eta evidentzia gutxi ematen dute orokorrean ez. Ze asmo daude konpontzeko? Azkenian gobernuak eta guk egiten dugun lana azkenian oso motzak gure kontsultatan motza garatzen da eta bai gobernuak, erakundeak eta guztiak parte hartu beharko genuke eta guztiok liku berbera jateko. Gure kontsultatan egiten dugun lana azkenian etortzen diezen bai eragin egiten dugu, baina konera esan ditzateke hori esan dugune. Hiriak ez badute errazten kirola dieta, bai konera esan ditzateke erakunde aldetik hori atatzie, hezkuntza aldetik askotan zelan zailtasunak egoten dira, hamaiketako egoki bat hartzeko hori errazteko, hemen egiten dugu berroade zelan dauz naos programa, baina hau azkenean ez da alienaten gure kontsultatara. Lehen esan dugun moduan, egin dira hainbeste ikerketa, baina azkenean evidentzia maila oso bajua izaten da edoskitze naturala izan ezik. Eta ekintzen eraiko errotasuna azkenean egin dute ikerketak, baina 2 urte baino gehiagoko ikerketen bat ez du ikusi. Eta horregatik ez dakigu zehatzen zer egiten ari garen. Gu Gerniken hori ikusita erabaki genuen egitea ikerketa bat segure egoria oso berezia izan zen. Guk eduki genuen 2 talde pediatriko eta talde batek egin zuen lana era batera eta bestie beste erara. Talde bata izan zen oso egonkorra eta horren ondorioz eskaini zuen obesitate kontsulta eta horri izan da azkenengo 15 urte edo. Eta bestea oso egonkorra izan zen eta hainbat profesionala pasa genuen hortik eta horren ondorioz ezin genuen olako kontsulta bat eskaini. Obesitate kontsultan eskaini zuten hainbat neurri prebenitzeko edo tratatzeko, hau izaten da prebenitzeko, zelan neurri orokorrak izan ziren joan ginen, Txabi joan zen eskolatara, esateko agolkuak, zelan urtebetetziak ez egiteko elikadurarekin, eskoletako
amaiketako esan dugune, oso importantia da, uniek egin beharko lukete bost jatordu, esateko, Usarize, amaiketako, Baskarize, Mendiendize eta Afaria, eta amaiketako eskoriketako ordua izaten da, askotan ikusten dugu izanen zentasunak dagoz amaiketako izateko eta amaiketako egoki bat izateko. Eta horrezagatik gure aldetik zantzan hori agolkua. Eta gero, goten dira neurri bereziak bakarrik ezarri zirenak etxari kontsultan, eta izan ziren agolku horoko zentsu orokorrak, baina jatordu da familian egokitzeko eta betetzeko agolkua, gozarien garrantzia azpimarratu, zelan mota guztietako elikadura sartzeko, esnekiak, zerealak eta frutak, umia ezari, prozesoz egiten dugu edo elikagai bateaz, edo zein elikagai ematie ekiden umia ez egiteko pika-pika, edari gisa ura eskaintzeko hori super garrantzitsua da, eta hori demostratuta dago komunigarri izaten dela ekiditeko ur eraikarbonatuak eta egiteko agolkua, hau da agolku orokorra, leku batetik bestera oinez joateko, hori superimportantia da, telebista ikusten dakigu zelan umiek lau bost ordu gauz ikerketa batzuk izaten dutela, umiek ematen dutela bost ordu egun guztizetan telebista ikusten du pantaila baten aurrean, eta hori ez da lezegin arraitza, lezerak barkatu dezen gaitza da, eta refortzeo edo eskutxe naturala eta guk egin genuna izan zen, hau ikusita, egin genuna izan zen konparaketa bat, ikerketa transversala, egin genuna izan zen hartu gu bagenekien, hau itura izaten da Gernikan, pazienteak zuk etortzen zara kontsultara, joaten zara kontsulta batera edo bestera, baina hau izaten da aleatori, hau sastua izaten da. Eta hori argi dakago eta holan izan da. Ikerketa egin genuen izan zen, Osakidetzako zerbitzu informatikoei eskatu genion lagina, izan ikerketa zeharkakua, eta emaitzak izan ziren gure egia esateko gure populazioaren obesitatearen prevalentzia nahiko baxua izaten da, orokorrean guk egiten dugune izaten da esko pisua. Egiteko konparaketa bat beste ikerketekin, aladin ikerketa adibidez. Esateko, gure prevalentzia izan zen, eguneko 17 eta 9koa, baina hau izan zen lagin osokoa, eta ikusi genuen zelan, konparaketa eginkeran zelan, hau ezberdintasunak agertu ziren, eta ikusi genuen zelan, 4 urterekin gure populazio ia entzerakoa izan zen, baina 10 urterekin eta 14 urterekin zelan ezberdinak izan ziren eta ekintzen eragina nabaritu zela. Hori ekintzen dugu, zelan gure ekintzen eragina nabaritu zen denbora pasa dela. Eta hori, behin ekintzen dugun moduan ezberdintasuna oso nabaria zen 14 urteaz. Osasun zentroetan egiten diren ekintzak eraginkortasun maila ezagutzea oso garrantzitsua da, populazioan onurarik ez dakarten eskuartzeak alde batera usteko eta maiztasun egokiarekin ezartzeko. Hori holan da, eskuartze guztizek eragin dezira gaitzake eman ditzakete eta jakin beharko genuke zer egiten dugun, azken finean gaztatzen ari gara ez bakarrik denborie,
etorri aldira be, eragin bezina gaitzen. Eta kenkizoren eta bizitaren Auskako plan koordinatuak gure kontsultetan eta komunitatearen egindako lanak, baino inpaktu asko zerean irago izan beharko duke. Eta hala ere, gu kontsultetan egin aldugun lanak oso garrantzitsua izaten jarraituko da. Hori, nire iritzi zauzi izaten da importantena gure ikerketan. Azkenian, obesitatearen inguruen genuen gure ikusi genuen zelan oso desesperantia izan zala, oso desesperantia izaten da gure egun guztizetako lana obesitateari buruz. Eta ikusti ez zelan lan antolatu bat egiten oso eta jarraian koordinatua egiten oso zelan eraina dakarren hori oso garrantzitsua da guretzat. Hau da, esateko gure lana importantia dela. Importantia izango litzateke egitea beste guztize, beste arlo aldetik, baina gure lana, kontsultetako lana, behi importantia da. Azalduko digu, ordena psikologa da, Gipuzkoako minbizian aurkako elkartean egiten du lan. Egun on guztioi, mila esker hemen gonbidatu nauzuen antolatzaileei, eta bereziki hemen zaudeten guztioi gugan eta kasu honetan nigan konfidantza izateagatik, ez? Zergatik diot hau, zeren azkenean nire helburuetako bat edo gaur hitz egitea tokatzen zaidan ingurua da pixkat informazioa, ez? Nik uste dut horrelako ekitalietara informazio bila etortzen garela. Baina leheno agurtzenek aipatu digun bezala informazioa ez da nahikoa. Orduan informazioa ez bada nahikoa, zer gehiago behar dugu? Atzo pertsona batek esaten zuen bezala konfidantza. Konfidantza profesionalengan. Zer, ni norbait entzutera hain manoa edo ni kontsultatera hain manoa eta medikus, eragile, erizain, psikologoengan konfidantzarik ez badaukat, ez dugu ezer lortuko. Orduan, sonapa mila esker. Agurtzanek egin dugu horrelako sarrera horrekor bat, biziaztu denen inguruan, Mario egitzen digu, pediatria berak egiten duen lanaren inguruan aipatu dugu, eta niri minbiziari buruz hitz egitea tokatzen zait. Zer da minbizia? Hau da, nik uste dut dela hitz bat egunero alde batetik edo bestetik entzuten duguna, bai gaixotasunari zehazki gaixotasunari buruz hitz egiten dugunean, baina bestalde ere komunikabideetan eta gure hizkuntzan orokorrean hitz egiten dugunean politiko batzuei buruz, hitz egiten dugunean egoera deseroso bati buruz esaten dugu, eske klar, hori da gizartearen minbizia politika da. Edo enpresa honetako minbizia pertsona hau da. Ez dakit, agian niri bakarrik entzun dut, baina uste dut ez, uste dut horrela dala, ez? Horrela da. Eta hitz hau, minbizia da hitz bat, erabiltzen dugula nik uste dut batzutan erabili beharko ez genukeen bezala. Zergatik diot, zeren azkenean hitzen atzetik beti gauza asko daude. 8 hizki. 8 hizki horiek elkartzen baditugu, ze hitz ezberdin atera ditzazkegu. Minbizia? Noski? Gehiago? Bizia? Mina? Bizimina? Zina. Zina. Ebat jarriko da genio? Zer esan nahi dut honekin? Azkenean, kontzeptuen atzetik gauz asko daude, kontzeptuen atzetik emozionezko daude, kontzeptuen atzetik bizipen asko daude. Eta horrek, nik uste dut, bizipenek eragiten digutela bizitza azkenean, ez? Bizitza. Minbizia gaixotasun bezala deskribatu beharko banu, ez? Bi deskribatuko nuke, zelulak libre hazten eta garraiatzen direnean sortzen den gaixotasun badela minbizia. Minbizia singularean hitz egiten dugu minbiziari buruz, baina uste dut badakigula 150 gaixotasun baino gehiago elkartzen dituen hitz bat dela.
da gutxi. Ez da gutxi. Ez da gutxi. Badirudi, minbiziak gaztetasunen ehuneko 20 sortzen duela. Nik uste dut asko dala, ez? Asko da, gazetasunek oraindik gaur egun heriotza asko sortzen ditu, eta badirudi 2020 urtera arte gutxienez goraka jarraituko duela datu honek. Claro, puntu hontara iritsita, eta nik minbizian alkako elkartean lan egiten dudanez, planteatu nahi nizkizuen galdera batzuk ni egunero nire kontsultan edo elkartean egiten dizkiaten galdera batzuk aurkeztu nahiko nizkizueke. Galderak gainera zuei bidaliko dizkizuet, nahi badut norbait erantzutera osatzen bada primeran, Minbizia esan da daiteke? Bai? Bai? Ez? Denak bai? Batzutan. Batzutan, Positibo horrekela gaur. Bueno, egiten diguten beste galdera batzuk, ez? Minbiziak heriotzera eraman gaitzake? Bueno, heriotza ere da, bi egun hauetan hitz egingo dugun gai bat, ez? Nik uste dut horregatik interesgarria dela minbiziari buruz hitz egitea eta heriotza ere hor egotea, ez? Zeren azkenean horren atzetik. Euskerak daukan interesgarriak kontzeptu honetan, da minbiziaren hitzaren barruan bizia daukala. Orduan, ez dakit, igual euskaldunak positiboagoa gara gaixotasunen horren aurrean, baina beldurretako bat, minbiziaren atzean dagoen beldurretako bat beti heriotza da. Eta heriotzaren inguruan ikusten dut gutxi egiten dela, orduan, niretzako hori bada, ez, hontan parte hartze eta jakitea heriotzari buruz ere hitz egingo dugula, ez? Bueno, beste galdera batzuk, ez? Minbizia noizbait desagertuko da, minbizia gaixotasun kroniko bihurtuko da, hori da beste, hemen landuko dugun hauetan, landuko da beste gauzetako bat, ez, gaixotasun kronikoa. Bueno, gu jakin badakigu oraindikan minbizia osotasunean, bale? 190 gaixotasuni buruz hitz egiten badugu, hori kroniko bihurtzeko oraindikan dexente falta da. Ikerketa gehiago falta dira eta lan asko egin behar da. Orduan, hori lortu bitartean zer egin dezakegu? Bueno, agortzanik aipatzen zigun bezala prebentzioan landu. Bale, bueno, 1994 urtean, onkologo talde bat, mediku talde bat elkartu zen, esan zuen, informazioa ez dagoenez, orain dela 20 urte, informazio gutxi dagoenez, goazen kode europear bat egitea. Kode europearra. Kode europearrean zer iruditzen zaizue jarri zutela? Adibidez, bueno, agortzak esan dugu bezala, eta nik uste dut egunero telebista, aldizkarian, komunikabide guztietan entzuten dugun bezala, eta bueno, gure lanbideak erakutsi dugun bezala, hainbat gauza daude, kontuan hartu ditugunak, erretzen baduzu, ez erre, ez bazere hasi hobe, alkoholaren kontsuma gutxitu, eguzkiaren aurrean, babesgarriak jarri, publizitatea, elikadura osasuntsu bat. Bueno, honeaino gure esku dauden gauzak. Nik uste dut honaino ez berria. Hemendik aurrera, uste dut ez da ere. Baina honaino biziazturei buruz. Nik uste dut guztiok dakigun zerbait dela. Biziazturak alde batera guztien baditugu, gero, ze kode hortan ze jarri zuten, ze aipatu zuten, badaudela hainbat faktore, kanpo faktore, hainbat virus, minbizia sor dizaguketenak orduan, horren aurrean, giza papilloaren birusaren inguruko txertoa, hepatitis B-aren txertoa, gauza guzti horiek. Eta gero, bigarren prebentzio batean sartuko bagina, gaur egun, minbiziaren aurrean ditugu frogetan parte hartzea, eskrinetan parte hartzea, ez? Mamografiak egitea, zitologiak egitea, orain dela 5 urte martxan jarri zen koloniko prebentzioko kanpainetan parte hartzea, toxikoa gutxitzea, oso ondo. Hori orain dela 20 urte. Intentzioaren guztiak oso interesgarria izan zela, eta egia da, 20 urtetan aldaketa handien amaitu dela minbiziaren prebentzioaren inguruan, baina nahikoa da?
Iruditzen zaizuen nahikoa dela kode hori aurrera ematea nahikoa da? Nik uste dut ez. Nagozan erreten zigun eta nik uste hori horrela dela, ez? Eta Mariok ere esaten zigun, azkenean informazioa oso ondo dago, baino hortik aurrera zer. Hortik aurrera nik uste datorrela garrantzitsuena, eta hortik aurrera dator nik gure iritziz norbanakoaren ardura. Baina norbanakoaren ardura nun hasten da. Informazioa izatean, hona etortzean, entzutean, apunteak hartzean, eta gero praktikan jartzean. Nire esperientziak dio, hartzen dituan apuntuen ehuneko 10arekin bakarrik gelitzen naizela. Orduan, kode Europarraren ehuneko 10arekin gelitzen banaiz, gutxi egin dezaket. Orduan, guk gure egunerokotasunean, Minbizarrokako elkartean zer saiatzen gara bultzatzen. Saiatzen garena bultzatzen dira hausnarketak. Hausnarketak. Orduan, nik uste oso garrantzitsua dela adibidez arratsaldean egingo dituzuen tailerrak, ez? Karmele, Boni eta besteen eskuetan egotean, nik uste hori oso garrantzitsua dela. Pixka bat, hausnarketa bultzatzeko. Zergatik? Zeren adibidez. Ni aipatzen badiate, erretzailea bazena, erretzeari utzi. Eta nola egiten dut hori? Ez? Kode Europarraren lehenengoa. Hori nola egiten dut? Nola erretzeari utziko diot? Nire bizitzan konpaina egiten didan bakarra, tabakoa bada. Hau zakipeño binentzun duzu, baina guk askotan entzuten dugu. Zema eta zema kontsumo, alkola, tabakoa, janaria, zema taliz denuan ere esaten zunez, zema taliz janaria, alkola, zema taliz sustantziak erabiltzen ditugu, pertsonalki ditugu zaitasunei aurre egiteko, edo aurre egin nahian. Tabakoarekin, zenbat eta zenbat egoera, ez? Ikusten horrein ere, azken año honetan ere, nik egunkarian desentea irakurri dituan hitzak, dira antsietatea, dira bakardadea, dira estresa, Azkenean gizakiok nahi duz nahi, baditugu gure gatazka pertsonalak. Eta gatazka pertsonalak horiei nola aurre egin, badago kode europearrik, aipatzen diguna nola aurre egin gure egoera pertsonalei, gure gatazka pertsonalei. Nik uste hor dagoela gure erronka. Gure erronka dago, beldurrari aurre, norbanakoaren ardura, nundi pasatzen da. Norbanakoaren ardura pasatzen da, errenuntzia egitetik, eta nik uste dut hau dela gehien pasatzen dena, ez? Nik nire biziazurak praktika egokiak egin nahi baditut, dieta egoki baten eman nahi badek, toksikoen kontsuma jaitsi nahi badek, azkenean hori nola lortzen dut, errenuntzia bat egiten. Nikotinaren beharra daukadanean, horri ez esatea, errenuntzia bat egitea da. Zerbait ospatu nahi dudanean, hemen aipatzen ziguten adibidea, zerbait ospatu nahi dugunean, gehiegi ez jatea, hori ere errenuntzia bat egitea da. Errenuntzia egitea, erresa iruditzen zaizue dela? Erresa ez da erresa. Ikusten hori dela, gizakioi asko kostatzen zaigun gauza bat. Eta egia esan egunero errenuntziatu behar dugu. Begira ze eguraldi polita egiten duen. Eta nin ziur nago asko pentsatzen ari zaretela, maiz irixituko balitz. Eta kanpora juteko asti emango baligute, ze ondo. Baina norabaiten errenuntzia bat egiten ari gara. Zergatik? Zeren errenuntziek azken finean aurrera egiten laguntzen digute. Ez badugu errenuntziarik egiten, leku berdinean garitzen gara. Hori da pixka bat, guk lantzen saiatzen garena biziazurak aldatzera motibatu nahi dugunean pertsona bat, ez? Erretzari ustera, eskrinin batean parte hartzera. Gu orain, ez dakidak izue, baina astelenean kroniko minbiziaren kontrako eguna, Europear eguna ospatu genuen, ospatu zen, eta horren inguruan ekintza desiente egiten egokera, eta asko hitz egin dugu, Osakidetzak hemen eskaintzen digun, eskainin programan parte hartzea, eta beste elikadura, ez? Elikaduraren aldaketa, elikaduraren garrantzia kroniko prebentzioa. Errenuntziari buruz hitz egin dugu luze, zeren zaila da. Zaila da, baina beharrezkoa da. Hori nola egin?
ez daukat, hainbeste, ez diat, Feliseko olako batean esango dimadet, jazta, orduan ezin da jarraitu, baina, bueno, errenuntzia hori da. Errenuntziarekin batera zer dator, edo errenuntzia zergatik da, edo zergatik iritzen zait, ez? Endala, hain gogorra, frustrazioari aurre egin behar digulako. Eta frustrazioari tolerantzia izatea, ba, bueno, nik uste bizitza guztiko lan badera. Bizitza guztiko lan bada. Zeren agian, kirol egiten hasiko gara, ez? Urtarrilean denak apuntatzen gara gimnasiora. Eta gimnasiokoak gaitzen dira, bueno, oso kontentu. Horren ja, saiatzen ari dira urte oso ordain dezagun, zeren ja, saietik aurrera ez bagera jute, baina berintzaile, ez? Baina behintzat diru hartu dute. Baina, bueno, zergatik, zeren bai, ba, agian, hasten gara gauzak aldatzen. Baina, jolin, hori mantentzea hasi zaila da, ez? Frustrazioari tolerantzia, ez? Zeren gara, aurra garenean eta negarra egiten dugunean, heldu bat etortzen zaigu, edo saiatzen dira, bintzat, ez, helburua da, heldu bat etortzeak guri lasaitzeko, heldua garenean hor lasaitzen gaitu. Ba, zenbat aldiz toksikoek, zenbat aldiz kontsumoek. Kodigo Europearrakin hitz egiten ari naiz, baina, bueno, joten bagera telebistara, joten bagera gaur egungo beste gauzetara ere, hortik doaz, frustrazioaren, tolerantziaren aurrean. Frustrazioaren atzean zer dago, askotan, beldurra. Guk badakigu bizi asturak aldatzeko gehien heltzen diguna beldurra dela. Beldurra da. Egia da, hemen, Euskal Herrian, osasunaren alde asko mugitzen garela. Pertsona bezala, nik uste dut oso arduratsuak, bueno, beste komunitateetan baino arduratsua garela gure osasunaren aurrean, baina hala ere, nik uste dut askoz gehiago egin dezakegula. Eta zer da, heltzen gaituen gauza bat, beldurra. Beldurra nik uste dut guztio daukagula beti. Bai, nik beti esaten dut beldurra librea dela, ezin dugu erabaki beldurra izan edo, baina erabaki dezakeguna da zer egin beldurrarekin. Beldurra oinarrizkoa da eta beharrezkoa da. Beldurrek izango ez bagenu, ba, bueno, segurazki zinatek hemen egongo, zeren honezko edo kotxe batek harrapatu gintuen edo amitegi batetik bere erogin ginean, bai? Beldurra beharrezkoa da, baina batzutan beldurrak gelditu egiten gaitu. Orduan, guk zer proposatzen dugu, zer iruditzen zaigu edo nik zer iruditzen zaigu interesgarria dela, beldurraren aurrean hitz egin beharko genukela. Osea, ditugun beldurrei izena jarri, espazioak lortu, espazioak sortu, profesional bezala espazioak sortu, beldurrei buruz hitz egiteko. Ez du minbiziari buruz hitz egiteko eta minbiziaren inguruko beldurrei buruz hitz egiteko gu saiatzen garena da espazioak sortzea. Ikastetxeetan, kulturetxeetan, sozietate gastronomikoetan, horrelako espazioak ere nik uste dut garrantzitsua direla. Ez da inbeste, ez da ingarrantzua nire entzutea, baizik da, kero, nahi izan ezkero eta simulari izango bagenu, dituzuen zalantzak argitzea, zeren hori da, zalantzak argitzea eta beldurrei aurre egitea da uste dut modu bakarra aldaketak egiteko. Eta kasu honetan, zentratuz, bizi asturei aurre egiteko beldurretaz hitz egin behar dugu. Bakardaren aurrean ditudan beldurrak, horrei buruz hitz egiten badut, agian posible da substantziei ez hainbeste garrantzi ematea. Adibidez, edo janariari ez hainbeste garrantzi ematea. Edo, beldurrari aurre egiten badiot, agian gai naiz mamografia bat egiteko eta ikusteko minbizia dudan edo ez. Edo, hainbat eta hainbat frogetan parte hartzeko. Eta ezin dut bukatu, psikologoa izanek ezin dut bukatu, esan gabe bizitzak azkenean koste bat daukala, nahi duz nahi, bizitzak koste bat dauka. Eta koste horrek eta bizitzak azkenean gorputzean marka batzuk guztien dizkigu. Nortzuk zenbat buruko min, zenbat eta zenbat dermatitis, zenbat eta zenbat sabeleko min, zenbat eta zenbat lo falta ditugun arazoengatik, ditugun kezkengatik edo gertatzen zaizkigun gauzengatik. Badagor teoria garrantzitsu bate bai, gure zailtasun pertsonalek dermatitis bat sortzen badigute, gure zailtasun pertsonalek edo gure gatazka pertsonalek edo gure egoera emozionalek
minbizia areagotu dezake? Hor dagoen teoria bada, hor dagoen galdera bada, guk askotan pazienteekin entzun dugun gauza da eta hor gelditzen da. Baina, kontuan izan behar dugu, nahiz eta kode europearrean ez agertu, ezin dugula gizakia zatitu gorputza eta buruaren artean, baizik eta bat garela. Orduan, nire egoera emozionalek gorputzean eragina duten bezala, nire egoera fisikoak nire buruan ere eragina dute. Orduan, nik kode europarrari, 11 irizpide ditu kode europarrarek, nik 12. jarriko nioke izango litzateke hau, ez? Osasun mentala ere zaintzea beharrezkoa dela. Estresari buruz asko hitz egiten ari da, baina ez naiz estresari buruz bakarrik ari. Beste hainbat egoera emozionari buruz hitz egiten ari naiz. Besterik gabe, mila esker. Mila esker islariei, agurtzanen, Mario eta Maiderri, dituzte maila dutiko itzaldiak izan ditugula, eta zorion dugunik eta zuen galderan txanda irikiko dugu. Orduan, ez dakit inor galderaren batean nahi duen edo ez, hemen dako hau mikrofono pare bat prestatu da, baina inorki galdera zuzenen bat, edo egin egin dian islariei. Azkenarekin hasiko naiz. Nik uste dago faktore psikologikoak edo autoestimuarenak, konfliktoenak, seguramente garrantzia handia dutela, bai minbizian eta bai beste gaixotasun askotan. Baina, klaro, nik uste dut oso zaila dela aurre egitea, alde batetik, ez dakigulako oso ondo, nola aldatu, eta beste alde batetik kulpabilitate bat bezala sortu ahal dugulako, bezala. Nuzot hori, eskan biurra ematen dit horri garrantzia esko nire. Bai, ez da nik uste dut, kulpabilitatea pisu handia daukan zerbait da, bai? Orduan egia da, eta nik uste dut horregatik gutxitze egiten dela gai hori buruz, bai? Zeren asko zer erresagoa da, esatea ura litro terdi edan, bai? Kanpoko faktorea danean, kanpoko faktorea danean itzegu erresagoa dela, guztiontzat erresagoa da, esatea gure osasunaren kaltea kanpoan dagoela. Zer orduan kanpokoak entzen eta jazta, jo, klaro, hitz egiten ari garenean, gure egoera emozionalek gorputzean eragina izan dezake dela, ostras, orduan hor ardurarik sartzen gara, eta arduran ditzen bagean nintzen, gau gaizki, baina bera kulpabilitatea sartzen gabea, horrez da inoz sartuko. Niretzako ez da kulpabilitate gauza, niretzako izan nintzateke ardura gauza. Zein da ardura? Nik, gehiagik jaten badet, nire lixeriketa aparatua, lixeriketa egitea asko kostatuko zaidan bezala, hori argi daukagu, ez? Edo nik gehiagik jaten badet, badakit mozkorteo egingo nahi zela, eta edozein kasuten, areago, giberean arazoak izango ditu dela, hori argi daukagu, ez? Hori argi daukagu, bai, gozten ez. Gauza da, nik nire egoera emozionalak gestionatzeko gai ez banaiz, hori nik nahi edo ez nahi gorputzen ikusiko. Kosta egiten zaigula hori buruz hitz egitea? Bai, baina erreala da. Altxa dezala eskuak, ez badezu nahi ez. Arazoak ditugunean, egiteko arazoak du norbaiten da dago hemen eragin dezala. Bai? Urduri dagoenean, beherakoa daukan pertsonaren bat. Bai? Azal arazoak, sabeliko minak. Hortik aurrera juten badera, gero, defentsa gutxi egiten dira. Gu emozionalki ondo ez bagaude, gu egoera egoki batean ez bagaude. Hau dela zoriontasuna bezala, aurkitzeztan zerbait, baina bidean jarri berko zenukena, ez? Baina hor dago,
nik uste hor dagoela, zurekin bat nator, ez dela kulpabilidadea, nik ez zetela kulpabilidade jotik jo nahi, baizik eta arduratik. Orduan, bai? Arduratik jotzen badugu, agian erresagoa litzateke ondaratzeko buruz egita. Beste galderaren bat? Zuretzan da. Nik ume gazteak edo nerabea dauzkat, eta ikusten nahi nahi izena, gaur egun, ez dakit soziologikoki batzutan, ematen du gure lana izaten dela gara, baina gero badago hor esku erraldoi bat, egiten duna jendeak pentsa erasi erabatera edo bestera. Eta nire seme-alaba nahiko apetitua hori dute eta nahiko mardulak izan dira. Baina orain, azken aspaldian, ja ez dute asko jan nahi, eta nik uste dut hori dela sozialki ez dagoelako ondo ikusita ume bat lodi izatea, uste dut. Eta ni pentsatzen dut, ikusten duten ondo etortzen zaila, hola pixka gutxiago jaten dute eta ez diote guztiz usten janariari. Ondo egintzen zait eta errespetatu egiten diet. Baina nik uste dut, igual kasu honetan, amaren papera oso importante izango dara. Igual, ume batzuk gutxiago jaten hasiko dira eta amak esango dira, ez, zer lehen lokititia horiek, eta jan, eta berra anorexia bat sartzen zaizun. Eta batzutan igual, ginorik amaren edukazio oso importantea izango da, ez batzutan aprobetxatzen bat dira, zera guztiak, estrategia guztiak, eta ondo etorri hartzea izango zera guztiak, ez? Nire zuen aprobetxatzen. Bueno, guk interprezio bat egiten dugunean argi eta argi dago ezin dugu egin da bakarrik umean die. Azkenean, elikadura gauza zenidekoak izaten dira, ez da umearena. Ezin duguna hain da umea dietan epin, hori zorakeria da. Azkenean oso garrantzitsua guk nintze momentuan Bermion, ez dugu hainbeste eskaintzen egiten dugu da interbentzio berezia erizainak egiten duena, erizainak erandaman jabal. Eta egiten dugune da ekartzie zenideko bat. Nor arduran ipini behar da, eta aldatu behar dugune ez da umearena. Aldatu behar dugune da zenidearena. Zenidearen ohitura txarra. Zelan sukaldatzen dugun, zelan egiten dugun, zeitu ezaten dira asteburuetan zer egiten dugun, kirola egiten dugun, edo nondira joaten dugun. Hori da importantea. Eta hori ez badugu lortzen aldatzi ez dugu ezer ez lortuko. Hori da importantea. Gero beste aldetik zuzaten duzun moduan, dago giro bat sortuta zelan alde batetik dakagu entziniko jendie, eduak eta esaten dutela oso garrantzitsua jatie, ez dakit bilturrak ekitzen dituzten. Ez dakit gurako gauziek elikadura falta, megizenak izaten dira osasuntsua. Eta beste aldetik dagoz, erabetzan sartzen diezenean, zelan, ondo dago ikusita, jendean gala, eta hori danatak ikusten dugu eta horren kontra burkatu egin behar dugu, ohitura osasuntsuak izateko guztiok eta zenidea. Ez dakit erantzun da. Beste galderaren bat? Inor galderik ez badu hasiko naiz eta zurian eskutu izatea batzutan. Ni galdera bat baino gehiago hasieran aritu zaten horren gainean, reflexio bat. Nahi dutzen zait batzutan, lehen mailan lanean egiten dugunok, adibidez, etortzen bazaigu norbait, gaineko isuri batekin,
ez dugu ikusten gure burua gai, buru hori ireki eta hori sendatzeko, ezta? Horrek prestakuntza berezi bat behar du, zaila da. Eta hori askotan pasatzen zaigu hau, ez? Etortzen denean gaixo bat, gauza askokin ezin dugu eta deribatu egin behar dugu espezialista baten dena. Eta irutzen zait, asturetaz eta oituretaz eta jokabidetaz aritzen denean, inusiente xamarra gira da, ez? Hausarta gira da bat. Eta irutzen zaigu, hor sartu gintezkela, eta gero beldurtu egiten dira. Zer ikusten dugu, nun sartu nahi. Eta nik usten dut hori igual pixka bat ere, kontutan dutudako benutela, ohitura aldaketa bat, jokabide aldaketa bat, ez dela zerbait erraixa. Eta bide horretan laguntzeko ere behar dela asko prestatu. Zitura edozein gehi. Irutzen zaik hori zen. Beste galdera, iritzi, komentario, esperientzik, orduan hasiko naiz. Aurreneko galdera edo bintzat. Honi guztiago entzun da burutazio bat etorri zait. Esate dute gizarte bakoitzak bere ohituran edo bizimoduan arabera gaixotasun batzuk dauzkala, ez? Orduan, ez dira gure gaixotasunak gure bizimoduan ondorio neurri batean? Bai, ez? Orduan, sarrera bihar bada ez da osasun langileon ardura bakarrik, ez? Edo gizarte guztian ardura izan beharko duten zerbait da. Orduan, ez alginuke behar bada gaixua erantzukizun handiago bat ezkantzi behar da, ume bat bezala tratatu beharrean, heldu bat bezala tratatu behar, eta ez alditugu laguntzaileak bilatu dira. Ez dakit, hezkuntzan, kirolian, beste inguruko laguntzaileak izaten behar. Oso interesgarri Felix, eta nik uste dut hori ulertzen baldin badugu osasunaren beharra, denok izan ditazkegun beldur horiek, dazkagun erronka horiek pertsonaki, eta bai gizarte mailan, ez? Osasun profesionala bezala, maila guztiak argi dagoela gai konplexua dela, ez? Eta gizartean dauden, bai maila, agente desberdinen parte hartzea bezala honi aurre egiteko. Ahaztu gabe, bakoitza daukan erantzukizuna, baina bakoitzaren erantzukizunaren gainetik laguntza behar dago. Gaur egun geho ez da entzunagoa da, ez? Gaixo aktiboa, gaixo erantzulea, gaixo parte hartzailea, gizarte kontzeptu asko daude, ez? Hori egia da, baina baita behar dugu nunbateko apoioa edo sostengu bat, ez? Eta osasun profesionala garrantzitsua, baina baita ere txiki-txikitatik, ez? Jarduera horiek eskolan balika dute isla da, kalean, leku guztietan esango dut, ez? Ingurunean dugun gauzek laguntzen balin badigute hortan, maila guztietan, legedialetik, eskaintzen dien baliabidetik, guzti hori errezago zengo da. Nik hortan, pentsatzen hori nintzen, ez? Adibidez, ez hau ginen dituzke behar Euskal Herrian, ez da egin gondala gutxi Amerikako estatu batutan badiru oso kezkatuak daudela historia honekin eta Michelle Obama zelan saldu zen, ez? Kampaina inez, honen alde, ez? Edo hango Sesamo Street edo handitxik gilean itzanean kailetan monstrua zen, eta gaur egun fruta monstrua da, ez? Ez alditugu gure monstruak bihar Euskal Herrian, ez? Ez alditugu gure irudi horiek aldatu. Zeritxo eta porrotx jarri behar ditugun gauza horiek egiten, baino, ez? Bihar bada asko zer eginkorrak bada peikua zermoia baino, ez? Baina, bueno, bila galdera konkretuago bat bihar bada. Esan da, frustrazioan tolerantzia zaila dela. Azukria droga bat da. Neurri hundi batean. Pero azkenean zer da? Zer da droga bat? Zer da droga bat? No es sustantzia bat, droga. Adizioa. Bai, ez daukagunean abstinentzia sindromea sortzen duen sustantzia bat. Txokolaterik gabe zein da da, ez nik? Ez, orokorrean, azukriak ez, gure burua ematen jo, 11 dira txute bat, ez? Batzuk kafean kamuflatuta eta beste batzuk kamuflatu iskutatu gabe, ez? Orduan, horren aurka, zer izan behar behar, zorrostaliak, hau da, gazdun eradi
oso azukreduna debekatu behar ditugu? Txokolate makinak debekatu behar ditugu? Ez? Tabakoa debekatu behar dugu? Zan dut debekatu ez dakit hori, baina gutxi ez murriztu hori argi dago komenigarra izaten da bakitzien eskoletan horlako makinak murriztea eta nik behin nintzen eskola batera eta azaldu oso zelan edari poberade antzerako batzuk ez direla handez egokiak, azken nire pakatu ez direla egokiak. Zelan haiek umeak dira, eta azken nire ikusten dute zelan haien futbolariak eta edaten dute olakoak eta olako bat edaten baduzu guai zara. Horren kontra burkatu behar da kurtsu bai mentuta dago, zelan edari refreskargarriak edaten badute pixua, goruntzu doa eta azkenean obesitatearen faktore bat da. Eta bai, nire iritziz gitxienez eskolan bai nahiko duke, bai egiten biztanle ikustizetan. Kurtsu bat, egin behar duguna izaten da astura osatzurtzu den alde zua. Nik arazoa da, debekuak bizki da gazere gustatzen orduan debekatzen izakitan izan, baina mugatu, nik uste dut mugatu haiek. Mugatu haiek zergatik, kulpabilidadearekin erlazionatuko dut, lehen esan dizuet ez, oso erreza da guretzako, izakintzako oso erreza da kanporaz, errudunak kanpoan bilatzea. Orduan, claro, nik erretzen dut, tabakoa saldu egiten dalako, nik janari desegokia jaten dut, saldu egiten dalako. Zer gertatu zen estatu batuetan, gu alderantziz guaz, estatu batuetakoak hemengo janaria, elikadura bilatzen dute, eta gu kanpoa. Ez? Horren dela 20 urte, zenbat McDonald's zeuden. Zagin esakizien, baina esan claro, debekua ez dakit. Mugatu bai zeren laguntzen digu, gizarteari laguntzen digugu, kotxean polikiago juteko, bat egotea, nahiz eta amorra ematen digun, gero itxera mute egiten zaigunean. Baina horrek laguntzen digu, orduan, nugoik beti laguntzen digute. Tabakoaren legeak lagundu digun bezala, hainbat lekuetan ez erretzen eta osasunean aurre eginda legea gogortu dan neurritik, ez? Orduan, nik uste dut garrantzitsua direla muga batzu jartzea. Baina horrekin bakarrik ez du ezer egiten, zeren historian atzea joten bagera, noiz kontsumitu zen alkohol gehiago, alkohola, ez? Debekatua zegoenean. Eta hemen ere badakigu kontsumoan aldetik adibidez, kontsumitzen dela debekatua dago asko orduan. Hori da bidea, nik ez ez. Mugatu behar dela, iruditzen zait baiet. Eta gero bestalde, iruditzen zait, pixka relazionatuta ere, garaian, garaiko gaitasunekin, uste dut garai honetan gaudela bat-batekotasuna bilatzen dugun garaian bizi gaudela. Azukreak ematen digun gorakada hori, gorakada fisiko hori askotan bilatzen dugu, beste gauzekin ere. Erlazioetan, gaur egungo erlazioak ere askotan zer bilatzen da, bat-batekotasuna. Orduan, bat-batekotasuna bilatzen dugun heinean, elikadura izango da bezalakoa, hori bakiko asko bilatzen jungo gara, erlazioak horrelakoak izango dira, orduan ikusten gero, bat-batekotasun hori ere lantzea garrantzitsua dela gizartean esparru guztietan, ikastetxeetan, familietan, orduan nintzen faktore asko direla. Ez nire zitu eta hori gauza berekatu, ikurrea hona ba, gauza horretako. Carmela izaten zuen bai, kirolare droga bat bihurtzen dira askoletza, eta bai, lesio pila bat sortzen ditu, seguramente goiztiarra,
Eta Hori izan neukan beste galdera bat. Eskerrik asko, Mariatzako. Ez genuke kirol eredu aldatu behar? Ze badirudi kirolean garrantzitsuena irabaztia dela. Baina nahi irakutsi zioten kirolean batek irabaztezula eta normalian 999 galdu ez. Eta galtzaile izatea inorri hitzaio gustatzen. Orduan ez genuke eskola kirol eredu aldatu behar? Zentzu orokorra ez da gure rola, baina nire ustez bai. Eta nire ustez bai hola egiten da, zuk ikusten baduzu umen kirola programak ezarrita badozenean adibidez futbol talde batean debekatuta dago eukitzie ume bat jolastu bat. Hor rotazio bat egon behar da eta guztixo karte hartu behar dute hori sustatzeko. Guztixo karte hartu beharko dute. Eta hemendik nire itziz hau adin guztizetan izan beharko litzateke. Azkenean guk egin beharko nukela izango litzateke hori sustatzea kirola egiteatik ez irabazteko. Eta hori kirolan eta guztizetan, azkenean ganean kompetentzia dizu da, eta uste dut gizartean, orokorrean horan da. Eta gizarte gaixotasuna da, ez da bakarrik, kirola arloa. Eta agurtzen entzatu beste galdera bat. Aldatzea hau da gaixoaren ikuspuntua lehen mailako prebentziotik hau da. Zaten jozu, erretzen badezu, pentsio altua badezu, hori jaten badezu, kirolik ez bazu egiten gaixotu inkozean. Edo gaixotu zeanian eta bigarren mailako prebentzioa zaudenean eta ja gaixotasuna etorri zaizu. Ia gaixoan jarrera ere ez. Gaixo sentitzen denean, bere bizi astura horiek gehiago konsideratzea ditu da ez? Nik uste dut, prebentzio primario horren barnean laguntariko asko gometazkela horrez, eta dena esan dugun bezala, bidintxu honok era konstiente ez, zer dan ona, zer den txarra, zer erdipurdikoa eta zer erdibidekoa ez. Orduan, dakigunean zerbait oso osasuntxua ez dela guretzako, egiten duguna da, seiatzera hori nolabait eskutatzen edo gaine hitz egiten edo hortaz hitz egiten ez. Gaixotasuna garatzen dugunean, dagoeneko ja daukagunean zer gertatzen da hori ja zaila dela ez, gaixotasuna ja presente balin badago, neurriak hartu behar ditugu horri horretiko, sendagarria balin bada jendatzeko, eta ezin balin bada ondorioak ebitatzeko ez, beti ditzeko. Orduan ikuspuntua aldatzen da, nik esango nuke gehiengo batean, diagnostiko berri baten aurrean beti daude egon daiteke pertsona batzu lehenetako batetan, hori hortaz hitz egitea ekite dutenak, ez dutenak onartzen gaixotasun berri horren diagnostikoa ez, nik uste dut baietz. Eta beste bat nahi derratzeko. Ikusi ikan informazioak bakarrik ez duela balio, ez duela funtzionatzen ez? Nola lortu denezake edo zer psikologia jakintza beharko genituzke psikologo ez gian beste osasun langileok gaixua arduradun edo bere bizitzakiko arduratsu bihurtzeko? Zerrek funtzionatu dezake? Galdera dago gizuet. Danak diala errexak eta erantzuna zainak. Hau ere zekit. Erreztan batikorik ez daukat. Daukat. Ez dakit zure izena? Xabi. Zurekin bat nator, lehenu esan duzunarekin eta erlazionatuko da zure galderarekin. Informazioa ez da nahikoa, hori... Bueno, nik ari daukat. Zer behar da, hori ja komplikatuagoa da. Zer jakin behar dugu profesional bakoitzak bere esparruan? Zari. Nik uste garrantzitsua dena dela. Azkenean pertsona batekin gaudenean pertsona hori ikusten saiatzea. Badakit errealitateak, lanaren errealitateak askotan ez gaituela hori bideratzen, ez duela hori bideratzen. Nik pertsona batekin egoteko 7 minutu egin baditut, zaila da pertsona hori benetan ikustea. Hau da, ekartzen dizkidan sintomatatik haratago jutea 7 minututan. Hori argi dago. Bai, nik uste dudana da,
jarrerak aldatzen laguntzeko bide bakarra aurrean duguna ikustea dela. Zeren ez da berdina, ez dira bi, erretzaile, imaginatu bi pertsona, bai, edo dezkigula bi pertsona, konsultara, edo gurean aurretzen direla, eta bi pertsona horiek erretzaileak dira, kantitate berdina erretzen dute, bai, baina seguru nago, ez dugula lortuko beraik laguntzea modu berdinean. Nahiz eta kontsumoa berdina izan, edo, bueno, tabakoarekin, edo pixu, ez? Pentsatzen duzuek ere, familia ezberdinen aurrean, kasu ezberdinak edo gorez, gauza ezberdinak egin behar dira. Orduan, niretzako, claro, zailena da pertsonarengana iristea, pertsona ikustea errealitatea, eta hortik saiatu ea nola lagundu daitekeen. Askotan, nik uste dut azkartasunak eta gizartean azkartasunak ematen gaituela errezetak ematera. Ez errezeta medikazionak, baizik eta liburu bat hartzea eta esatea begira, etortzen zaidanean pertsona hau tentsio hartu daukala, esango diot hau, esango dio bestea, eta honekin konbentzituko dut. Nik uste dut badakigula hori ez dela horrela. Baina, agian atzo, hasieran esan da bezala, atzo pertsonak esaten zidan, nik medikuarengan konfidantzaren badaukat, agian kaso egingo diot. Eta nola konfidantza izan bestearengan, besteak ikusten nagoenean. Orduan nik uste garrantzitsuna dela, profesional bezala aurrean duguna ikustea. Ikustea ez da begiratzea, hori ere garrantzitsua da, ikustea begiratzea. Baina, pixka bat, pixka bat, bere gana hurbiltzea aldugun moduan. Urte askoen badaramatzagu, pertsona berdinekin, ze ondo, aukera asko ematen digutan ikusten hor biderik eta daukagula. Demora gutxe badaukagu eta lezer gauzagatik, lantoki zalatzen bagera, alduguna, baina nik uste dut oinarria dela aurrean duguna ikustea eta hortik ea elkarrekin bidea egin daitekeen ikustea. Ez dakit erantzun da? Profesionalek edo lehen mailako profesionalek gainditu behar dugula frustrazio hori. Batzutan frustrazio asko sartzen dugu pertsona batzuk ez dugutela. Ezin dugu batzutan eman du pareta baten kontra goatzera esaten dugu, eta nahi dugu gaina ikusten dugu kaso batzuk direla oso komplikatuak eta hori dugu baina erresa bat, ez da egiten eta berrez esaten dugu. Batzutan ez baina prestatu da, esan, eta ulertu dugu batzuk dintzako oso zaila dara guretzako errezakan gauza hori. Baina beste batzuik, kasi ez duzu energiari gastatu eta derrepente dortzen zizu zuri esker utzi nion erretzean eta esan nion erretzean naizako gaur egiten. Orduan batzutan, erenik garrapatik berriaziak eta batzuk ermantzen dute, betatzuk ez, baina gara prestatu behar, ulertu dugu hori dara. Eta pertsona batzun bizitza oso komplikatu dala eta ezin dugu lakontzondu. Zaiatu baina frustrazio hori uste dut ekibin badalura. Eta honekin nago azkenengo benetan, ez alginuke orduan osasun sistemaren antolakuntza pixka bat aldatu biharra da. Behin gaixotasuna agertu danean, tratatzeko neurriak oso ondo daude, baina aurretikan gure bizi asturak eskaintzeko da. Ez alduke famili mediku batek denbora izan behar tailer batzuk antolatzeko. Ez alduke denbora pixka bat izan behar hezkuntza emateko eskoletara, eta hori egitaragoan barruan sartu ez? Ez alginuke ez dakit, espezialista garen, traumatismo kranioencefalikoan prebentzioi buruzko zabalpen bat egin behar eta gure bete beharren barruan sartu. Ez aukera bezala baizik eta bete behar bezala sartu. Ez baino, edo ez dakit, osasun alentare jakuntza eskigu, berandu nator bat. Arrazoia duzu. Hori da, laburpena arrazoia duzu. Bai, hau lan izan beharko litzateke. Gaur egun eta azkenen urteotan murrizpenak direla eta lehen modan dagoena da ikustie zenbat pazientik izan dituzun eta
alik eta gehien egiten baduzu, pues azkenean oso izaten da kalitatea, hori ez da kalitatea. Kalitatea azken finean izaten da, hori denbora ematie. Eta, esaten duzun moduan, aurpegira behitu eta denbora eman. Guk adibidez eta ikin bat aldatzen gaia, guk ondoren Garbineko Osasun Zentroan apostu oso indartsua egiten ari gara eroskintze naturalari buruz, eta nahi duguna da hau sustatzie, eta horretarako egin dugu izaten izan da 8 taller bat, eta egiten dugu dinamika brutal, eta egiten dugu hori da gutxu bat, eta ikusten dugu zelan abantaiak nabarik izaten dira, eta hainbat handra, ziur aski lehenengo astetan etxita ikizitela eroskitzen naturala, tailerraren esker ziur aski jarraitzen dira. Azkenean, askotan jendie itotzen da beretzien, geratzen dira, eta ez dakite gertatzen zaila normala da. Eta azkenean, zelan eroskitzen naturalian oso garratza da lehenengo astea batez be, eta zuk egoten bazara beste pertsonarekin hortik pasa dela, eta esaten da izu, hori nik pasado zartu pasatzen da, baina hau amaitzen da, eta gero ikusten zuzelan oso politza dela. Eta bakarrik hitzekin hori da tratamendua, eta iritziz hortik joan beharko ginateke, eta obesidade aldean be, gauza dela izaten da, azkenean horrezegatik interventzio puntuala izaten bada, kontsultan, 7 minututan, hori azkenean ez dugu askorik lortzen, denbora oso. Ni bakarrik animatu, bagaudela erakundea, bagaudela elkarte, kiroli elkarteak, bagaudela gizartean elkarte ezberdinak osasunaren alde lan egiten dugunak, eta zergatik ez guztiok elkartzen bagara, nik uste dut errealitatea ere asko hobetu dezakegula. Agian, ez? Zakit, gu adibidez, Zarauzko ambulategian adibidez, ez? Lehen urtean, Giza papilomaren birusa jartzera zipoazten eta horreak ez egiten zuten. Beste ambulategian, ez? Ikasitera joten dira, txerto jartzen jate eta jazta. Zer egin genuen, nola egin genuen lehen urtea? Bizarrakako elkartekoak eta ambulategikoak elkartu ginen, tailertxo batzuk antolatu genitun, txertoa jasoko zuten nerabekin, ez bakarrik neskekin, baizik eta mutilekin ere, eta hitz egin genuen guzti honi buruz. Zer da Giza papilomaren birusa, ze gaixotasun sortzen ditu, bai? Orduan, errealitatea badakidala denbora gutxi dagoela, baina elkartzen bagara, ez? Dauden entitate, dauden elkarte guztiak, bagian guztion artean ere, askoz ere, izar gehiago egin dezakegu eta zer politagoa egin dezakegu. Errealitatea zaila bain bada, guazen aprobetxatzea beste, dauden beste erakunde. Nik bizarrakako elkartea zuen, hor gaudela, edozen gauza behar bat duzuen. Agurtzen, izun, zer esan? Azkar, segituan amaitzeko, Felix egin duen galderaren antzunan ikuste intun maikideok edo ahoz gaudela, ez baiezko izango nintzatekela, atentzio primariari edo ez da garrantzi gehiago emanez, ez horren beste ospital munduan, beharrezkoa da, baina esan ditugun gauza asko eta asko primarian arreta gehiago jarrizko denbora gehiago izan ezkero, segurenik ez nintzateke hortaraino iritsiko, ez? Beste gauza garrantzitsuan ikuste dut, gaur egungo gizartean, murrizketak eta ingurune guzti honetan, kontzestu honetan, geozta garrantzi gehiago hartzen dihoaztela komunitatean dauden erakunde desberdinak, ez? Bolondasen mugimendua eta hortara goaz nik uste dut, ez? Telemedikuntza, gaixoa itzen dira bere gaixotasunaren arduradun, bere sostengoak aplitzala bere auzoan, eta hortako tipologia desberdin daude, bai osasunekin erlazionatutako erakundeak,
eta bai, hain zuzenki erlazionatu gabekoak, ez? Nire uneatik nator, peinak, ez? Hando den talde gastronomiko horiek, kirolaikoak, gaiztasun konkretuk erlazionaturikoak motak askotarikoa daude, eta guzti betan apitu dezakegu babes hori, ez? Zerbitzu formalek agian eskaintzen ez digutena, ez? Denboragatik, formazioagatik, edo murrizketagatik, edo mila asuntoagatik.